Prekarizazioa handixe da. Eta beti dantzarixan aldetik mile proiektutan egon biharra, ez da, zeman proiektu hartze zuzen, bai, eske espadot hartzen horre proiektu guztik, eta espanaz eguneko... Espadot autoesplotazioa egiten? Hoxe, espanaz autoesplotaten, ez nazeltzen. Orduan, hor bukle baten zartzeza, ez? Prekariedad, bale, orduan proiektu geixa, baina danak erdiz, ez? Eta azkenin igual ez zaiaten batea be atope, eta, bueno, ordu... Zelan lagundu gainken? Diru laguntzak, badaz, ondo banatute, hor beste debatea handi bata, bebai, ez? Eta diru laguntzan menpe egoti be, ez da erreza, ze etengabe konpainixak eta konpainix handixak, zein txikixak, daz behartute sortzea, ez? Eta igual ez hainbeste nahi dotenin sortu, nahi dotenin zehose kontakot, baina, karo, espadakat diroik zelan sortukot. Eta, bueno, hori beste bukle bata, ez? Orduan, zelan lagundu gainken horrei, teatrota juten, antzerki, musika, dantza, arte, disiplina, danak babesten, baina gotxi jaso berdan laguntza bat, bai.